Izan nahi zuen operako abeslaria, oso ahots polita zeukan eta ikasketak egin zituen, eta ja gaixotasunarekin hoi dena moztu behar izan zen. Orduan hartu zuen gitarra eta gaixo egon arren Euskal Herri guztia pasa zuen kontzertu asko, asko, asko ematen. Orduan, hasi ziren kantari berriak gitarra batekin abestuten, eta jendeak nahi zin entzun kantari euskaldunak euskeraz abestuten eta Bizitzan, beste injustizia batzuen artean gertatzen dira, injustizia personalak ere, eta hasieran bera zen kantaria eta kantari ezaguna, ni ez nintzen ezer ere, gero ni hasi nintzen eta Ari ginen beti bo, emazte horiek ez dira biziki entzuten eta izugarriko lana egin dute garai hartan. Emazte bezala ez zen erresa, gizarte hortan behar zuten egin beren tokia. Abeslaria, sortzailea, antzerkigilea, titular horiek ez dira eman, inoiz. Dudarik gabe erreferente bat da gazte literaturan, guk ez geneukan. Gaina ni ezer ez zion garaikoa naiz, eta bere liburuxkak geneuzkan ikastolan. Eta ez dakit zergatik ez da ezaguna. Horra hor, emazten malurra. Beste esku batzuek jasoko dute gure lana. Ez gera alferrik pasako. Badu bizitzak etorkizun bat. Ez da ametsik desegingo.